Katakrak 6 urte eta 6 hilabete martxan dabilen proiektu zabal bat da, kooperatiba bat. Bertan erronka ezberdinak dauzkagu, alde batetik kantina bat beko solairuan, liburu denda bat oso zabala, oso handia eta konparaketa gutxi dauzkanak, eta goiko aretoan dauzkagu, eta goiko pisuan dauzkagu areto nagusi bat, eta argitaletxearen motorrak. Bertan lan egiten dugu langile kooperatiba bat, edo langile guztio gara kooperatibistak, badago kolektibo, modu zabalago batean kolektibo bat, eta badugu gure inguruan sare sozial oso zabal bat, erronka hau eta bide hau egiten laguntzen digutenak, hasiera-hasieratik. Azken batean, Katakrak badela Iruña eraldatzeko makina bat, ezta? Hori da. Edo proiektu bat. Proiektu politikoa, zentzu zabalean, hitz egiteko, eztabaidatzeko. Proiektu hau komunitateari esker jaio zen, komunitateari esker mantendu da, eta momentu honetan komunitateari esker mantenduko da bizirik, argi eta garbi. Egoera latza da, kolpea ere latza da, holako proiektuentzat, eta gizarte osoarentzat, ezta? Eta horregatik martxan jarri dugu kanpaina, bazkide kanpaina, eta horregatik oso argi dugu, zuekin bai ala bai.